más el anasi internazionalismoan, ba, seguramente ezin dut aipatu momentu zehatz bat. Ni bai gorretzen duela nahiko gaztetatia hasi nintzela, batez be Irlandako gatazkaren inguruan. Ni gorretzen dute Egipto garaietan adibidez, ba, osatu nuela txosten bat Bloody Sundayren inguruan, eta klasiko jendeari pasatu eta gero adibidez beste, bueno, Panama inbasio eman zenetik genuen nola daiteko ekintza bat hor klasean, gero beste kontu bat, ba, goratzen dute ingeleseko klasean ba, eskatu ziguten speech bat egitea gai baten inguruan. Claro, denon harridurako ni prestatu nuen bat gatazka, Irlandako gatazkaren ingurua eta ira defendatzeko, ba, jendea imagina dezake irakaslearen aurpegi eta gainantzeko ikasleena. Orduan pizkat izan zen dana garai hori, goratzen dut ja, pues, adin horretan, banekizkela buruz hainbat kanta Nicaragua, El Salvador, Guatemalako kanta iraultzaileak, ezta? Carlos Mejía Godoy, Lore Palakaguina, Iolo Konbaita, gauza piloa, gehienak gaizkak pasatutako zinta horiek. Orduan, ba, bertan hasi zen hori, baina momentu definitiboa nik uste izan zen ja Kuba. Kuba irautza, 18 urterekin joan nintzen Kubara lehenengo aldiz brigadista, eta hor ni hortzeko gatuko nuke pixka nire batalloia benetazkoa internazionalismoan. Esperientzia izan zen uzugarria, buelta nintzen Euskal Herriera jarraitu nuen era koordinatuago batean internazionala lantzen, eta ja, pues, hainbat momentu pasata ba, konturatu nintzen Euskal Herrian edo internazionalismo lantzeko askapena zela erakundea, eta bueno, hori izan zen 1989an. Bueno, hori 1989an, urrengo jauzia izan zen Mexiko, zehatz mehatz Chiapas, bertako irautza, zapatismoaren mugimendua, eta hortan ibili ginen, hainbat alditan bidaiatzen bertara, Mexikora, Chiapasera, eta ba, bueno, ba, horre hasi zen epe luze bat, eta orain arte heldu gara, ba, askapena honekin 25 urte bete dituena. Eta bueno, ba, nik izango nuke gaur egun inoiz baino beharrezkoagoa dela internazionalismoa. Nik izango nuke nahitaezkoa dela. Zergatik, ba, gaur egun gaude faktore batzuk kontuan hartzeko, lehenengoz argi dago ziklo politiko berrian irekitzen ari garela Euskal Herrian, bere arrisku eta abantaila guztiekin, eta hori gainera egiten dugula momentu baten, destingura batean, non kapitalismoak krisi struktural baten murgilduta dago. Oran, faktorio guztiak kontuan hartuta, badaude abagune haundiak gure proiektu estrategikoa burutzeko independentista eta sozialismoa aurrera eramateko, baina beste aldetik arrisku haundiak daude basetako, ba, otzan bihurtzeko gure proiektua, nolabaiteko diluitzeko, nolabaiteko aplakatzeko gure espektatiba horiek. Horren kontra, edo mapa horren barruan, nik uste internazionalismoa dala ipar horretza oso importantea, eta horren kontrako nabaiteko antidotoa nik uste internazionalismoa dala. Alde batetik, ba, formakuntza politikoa nik uste momentu honetan imprescindibla dala, eta internazionalismoan bai lortzen dala, eta beste aldetik ba, elkartasuna herrien arteko borroken arteko elkartasuna funtsezkoa da gaur egun. Beraz, niretzako Euskal Herria ez da izango libre eta independientea, internazionalista ez bada. Orduan, ba, askapen aurrera, eta venga, bagoaz! Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.